Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ongietorri bigarren kafea saiora, ongietorri naiz irratira, ondo hasi alduzue astea? Nahiko patxal sentitzen bazara, bi gomendi dauzkagu. Batetik, edan kafea. Izan lehenengo, bigarren edo hirugarren katiluka da. Eta bestetik, omen duzuen pasioak. Gaur, pasioen mundu eguna da. Ofizialki egun hau ez da existitzen, beraz, guk sortu dugu. Gaur, urriak 17, bigarren kafean gustoko ditugun gauzen eguna da, gure pasioen eguna. Amodiozko kanta, gitarrak sortutako melodia, sasilorez jantzitako lerkia. Nire basiko naizonez kero hartuko zineten, zinema da gure pasioetako bat, horregatik urtero Donostiako zinemaldiatik hasten dugu demoraldia, beraz gaur asko dugu ospatzeko. Paul Urquijoren Irati filmak ikusleen saria eskuratu du Sitgeseko zine fantastikoaren nazioarteko jaialdian. Horrez gain, VFX saria eman diote. Hala, aurre ikuspenak bete dira. Paul Urquijoren bigarren filmari harrera bikaina egin baitzioten Kataluniako jaialdian. Otsailaren 24an estreinatuko da gure zinema-aretoetan, baina trailerra dagoeneko ikusgai dago. Aitak egin beharra bete du, oentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitzeman eginak. Utiko, ular sendoa beharko du, Ibarte honi zaiteko. Euskeraz egindako ekoizpen handienetako izango da seguru aski Irati. Txalotzekoa. Edurne Azkarate, Eneko Sagardoi, Inigo Aranbarri, Nagore Aranburu, Elena Uriz, Iñaki Bera Etxe, Ramon Agirre, Kepa Errasti, Itzi Arituño, zenbat izar batu dituen Urquijok. Izarrak ez, Inigo, izarrak ez. Supernovak. Supernovak. Urrengo supernova baten partikulak izango gara. Gaurko egunez, 1604ean, Johannes Kepler astronomoak supernova bat ikusi zuen Ofiuko konstelazioan. Orain arte, gure galaxian esnebidean ikusitako azken supernova izan zen. Keplerrek bere distira kalkulatzen jarraitu zuen. Begi hutsez ikustetik urtebete beranduago desagertu zen arte. Badakizue saio honetan asko gustatzen zaizkigula izarrak, asteroideak eta galaxiak, beraz horran gure bigarren pasioa. Al arder la rama, las estrellas ardieron también, y una vez en calma me largué. Quiero amanecer mañana como un loco después de las 6 en un hotel sin dramas esta vez. Vidas que dejé cruzadas vienen encendiéndose. Vidas que dejé cruzadas vienen persiguiéndome. Eta nola ez, musika da gure beste pasioetako bat. Entzuten ari garen ahotsonen jabea, gaurko egunez jaio zen. Kike González jauna 1973ko urriaren 17an jaio zen Madrilen. 80ko hamarkadan hasi zen musika munduan eta orduzkeroztik diskoan dana eta kantu ikaragarriak egin ditu. Entzuten dugun zuzeneko honetan, Joserra Senperena, Donostiarra ari da Jamondean. Edo Carlos Arantzegi, bateria jotzailea Tolosarra ere, izan da berarekin lan egin duen musikarietakoa. Elkarreko mai analogiko hartu eta izeta baserrian grabatu zuten orain entzungo dugun diskotzar hau. Aberi Redencionetik, ¿dónde están las gafas de Mike? Hementxe Arantzegi bateria jole. Todavía recuerda dónde las perdí. Fuimos a morir a una fiesta y hoy no quedaba nada de mí.
Musika esan dugu, baina egia esan artearen alor guztiak maite ditugu bigarren kafean. Arte eszenikoak adibidez. Alicia Alonso, jaiotzez Alicia Ernestina de la Caridad del Cofre Martínez, kubatar dantzari eta dantza irakaslea gaurko egunez jaio zen. Ballet romantikoaren historiako dantzaririk handinetakotzat jotzen dute askok. Eta beste arte bat, bertsolaritza, gaurko egunez jaio zen Angel Mari Peñagarikano bertsolari gipuzkoarra, 1980ko hamarkadaren hasieran hasi zuen bere bertsolari ibilbidea eta 1981an Gipuzkoako bertsolari txapelketa irabazi zuen. Plazaz plaza gehien aritzen den bertsolarietakoa izango da Peñagarikano. Eta antzerkigintza, gaurko egunez jaio zen Rita Hayworth aktore estatubatuarra. Abeslaria eta dantzaria izan zen 1935 urtean zinema lanean hasi zen arte. Gilda filmeari esker egin zen ezaguna nazioartean. They had the earthquake in San Francisco back in 1906. Eta Gilda filmearekin pintxo zoragarri bat izan eman zion. Egia da. Was up to her old trick. That's the story that went around, but here's the real lowdown. Eta gure pasioen artean, badago, baita ere historiako gertakari ilunak salatzea. Naiz eta hau ez dugun hain pozik egiten. Gaurko gertakari ilunak 1936ko urriaren 17 garamatza. Gaurko egunez 36an, egun hartan, Aitzol idazle euskaltzale eta Eliz gizon abertzalea fusilatu zuten frankistek. Jose Aristimuño Olaso, Aitzol, euskararen normalizazioaren ikurretako bat bilakatu zen, 100 artikulu idatzi zituen. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta. Eta zein da zuen pasioa? Idatzi gure txatean. Badakizue Facebook, Twitch, YouTube eta Twitter bidez ikusi dezakezuela eta iruzkin bat idazten baduzue irakurri egingo dugula. Edo oiku irratitik entzuten bagaituzue, bidali mezu bat gure WhatsApp edo Telegram zenbakietara. 688 zazpibi 54 Entzun berriro, 688 zazpibi 54 telefonora. Saio hasteko prest gara, ez da? Bai. Gaur Iñaki Peña dator, Saminetik eta Suminetik bakera obra aurkeztera. Kresala sariak ezagutuko ditugu, esan dizuegu zinema gure pasietako bat dela. Eta Idoia Xarma dator aspaldiko partez, sexualitatea zaritzera. Dena prest daukagu? Bai, ez da? Venga, baurriak 17 ditu gaur, eta astelena da ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin aurikularrak volumena igotzea nahi eta nik geiste horortzu diodan Goreti Oreja Michelena. Arratsaldeon. Goiurenak ez ditu inork ikutzen, eta hobez baditu inork ikutzen, zebestela gero komeriak, eta orduan bere volumena ez da ikutu behar izaten. Goiuri ezei zarandia, arratsaldeon! Gezurra da oraintxe bertan esan duzun hori. Bai, behar da. Ostiralean ni ez zure Sherlockoan egon nintzen, eta hemen beste pertsona bat egon zen, eta beraz, norbeitek ikutu ditu, bai. Eta, goraka o beraka? Pixka bat goraka. Oso ondo. Hor? Vale. Badakizun ondagoen orain, puntuan. Ni ezla. Zu ezela, puntuan zaude. Bai. Bizitzaren loratzean. Baina 28ak pasatzen ari zaizkizu, eta badakizu Fari Baxeijanek zer esan zizun, Bai, baina tira, hilabete batzuk ditut aurretik, Ondo da. Izketen ari zaizuen hau da, hemen gorrena eta volumen gehien behar izaten duena kaskotan. Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak, 451 du, arratsaldeak 4:14 minutu, urriak 17, buirurok hemen zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko. Ongi etorri bigarren kafera.
entre la euforia y el llanto. Te encuentro cuando vuelvo a casa, mi amor. Entre la euforia y el llanto. Y no sé qué es peor. Has roto el espejo. Una obra a todas luces singular. Tu propia versión del arte. De echarlo todo a rodar. De echarlo todo a rodar. Si te hundes tú. Gaurko saioa abiatzeko kantu hau aipatu dizuegu Kike Gonzalezen urteak direla gaurko egunez jaio zela kantautore edo musikagile madrildarra, eta guk gurera ekartzeko erabili ditugu lehen Joserra Senperena edo eta Carlos Arantzegi, arrazoi gehiago ere badira, baina tira, akaso aitzakiarik onena kantu hau, han zuzen ere Rafa Berrioren omenez, egindako diskoan Kike Gonzalezek sortutako kantua Considerando. Eta konturatu naiz diskoan Santi Campos dagoela, Mikel Erentzun, Tulsa, Raúl Bernal, José Ignacio Lapido, Daga Voladora, Jairo Martín, Fino Ionarte, Diego Basayo, Luis Arronte. Gizon gehiagitxu, Beti. Haze, takit zergatik harritzen garen. Ez? Tulsa dago. Eta bida, Daga Voladora ez da gito zondo non kokatu. Bueno, bintzat guk hemen saio honetan entzuten dugun musikan, eta entzuten ditugun taldeetan ez da, ez dakit 80ko taldeetan gertatzen orain, bueno, emakume musikari ugari pasa dira gure estudiotik, gizonezko musikari ugari pasa dira gure estudiotik. Nahiko txukun ikusten dut euskal musikaren eszena zentzu hortan. Bai. Esango nuke aro berrian agian emakumezkoek indar gehiago dutela momentu honetan gizonezkoek baino. Alegia, bai? Euskal musikaren arrakastaren balizko oreka eta aztertu beharko genuke ondo zein den arrakasta gizonezkoetan, bueno, 40 urteak igarotako jendeak ematen dituela gehiago eta handik berakoak emakumezkoetan oinarritzen direla gehiago, ez? Bueno. Eta euskal musikako arrakastari buruz itzen barko bagenu, nik uste hor agertzen direla segituan Izaro, Olat Salvador eta Idoia. Eta Peio Reparaz eta Tomas Bulego. Bai. Hala ere, ez dakit Spotify erreprodukzioetan zer esango duen balantzak. Nik niri iritzia daukat eurek egiten duten ekarpen artistikoari dagokionez. Eta horregatik uste dut, emakumezkoek oraintxe euskal musika gintzan pixu gehiago dutela. Euren ekarpena interesgarriago iruditzen zederako. Baina ez du nahi honekin ofenditzea nahi. Bai, eta entzuleak jakin dezan. Ez Peio eta ez Tomas ofenditzea, baina. Eta ez garela eztabaidatzen ari, eta hemen ari garela pixka bat egiten elkarri, esaten da diabloaren abokatua. Bai, diabloaren erderaka da. Bueno, eta ari garela jende pilo bat bidean uzten, Noski. Hasta nik adibidez gehien gozatzen dudan biniloen artean oraintxe, Eneritz Furiaken azken lan hori dago, Pasadenaren lana, bueno, esan genezake gizon emakume banatua dagoela, naiz eta kaso Jon Basaurenek protagonismo gehiago duen iraganetik ere, baina hori ere asko ari nahi zentzuten. Bueno, egingo dugu azterketa hau, igual aste azkenean gartxotun zainemen daukagula, jarriko dugu konpromezuan zetenak ditu lagun gainera. Inigo, hemen daukatenik susmo bat. Bai. Luzatzen ari zarela, ez da bai dau, ez daukazulako maite dutik. Ez da egia. Daukazu maite duta? Pentsa, eta abestia bukatu ere egin zait. Eta maite duta prest daukazu? Prest daukat. Hau goreti ez askotan gertatzen, Aztu egiten zaio. Da gainera hortarako ere badaukat beste kantu bat. Maite dutarentzako? Bai. Zure maite dutentzako edo maite dutentzat orokorren? Nere maite dutarentzako. Bale, tira, uzuz. Baino zuek abiatu duzakezu ez, maite duta, Bai. Ez dakit, nik gaurkoa abiatu dugut eta Kike Gonzalez giroan jarraituko dugu.
algo tendrían que contar las estaciones. Algo dirán. Goreti zein da zure maite dut, Ara? Nik badaukaino letrarekin kuadratu nahi dut. Aha, barkatu. Orduan azkar esan behar dut, ala mantxo. Mantxo, abesti luzea da. Ba, nire gaurko maite duta, dira ontxoak. Ara? Ui, ze goxoak. Bai. Jo, ba, aste honetan nire gurasoak izan dira ontxoak biltzen, eta eske maite ditut pila bat ontxoak. Eta bart gauean aitak prestatu zuen risoto bat, eta Eta zaude maite minduta, ez da? Bai. En todas esas esquinas que salíamos doblar. Niri lenguan oparitu zizkiaten ontxotxuriak eta earki gozatu genuen. Ui, azea, opari hona? Oso opari hona. Oso. Intensidad de las primeras luces. Los conserjes de noche cuidan de los hostales. Y todas las cámaras que quisieran escuchar. Nik maite duten artean esan dezake maite dudala Kike Gonzalezek eta Morganeko Ninak egiten duten kolaborazio, kantu zarra da, mitikoa. Baina uste ja Nina gabe kantu honek ez daukela zentzu bera, Baina gozta zure maite duta. Ez. Trasero que me ofrecía tu coche y el humo del cenicero que acabó por rebosar. Es una historia que se escribe en los portales, la breve intensidad de las primeras. Baina zure maite duta konta izagukezu, Bida, niri gertatu zait gauza bat, dela maite dutak Kike Gonzalezekin lotura duela, baina orain iruditu zait agian Kike egi geratu zaigula kafea. Ez du lotura izango, Ez du lotura Kike. Letra puxka bat kuadratu nahi nun, da, nahi zerotuko, ya está pasada. Bai. Ba, tira, orduan botako dut nere maite duta. Ez, aldatu ingo dut. Begira, listo, bedaukat maite dut berria. Atzo, elkartu nintzen familikoekin, ez? Eta elkartu ginen 30 bat. Ze asko gara, eta jendeari okurritzen zaio umeak eukitzea, eta ume horiek gero nahi arbak nahi dituzte, eta orduan gero ume gehiago datoz, eta horrelaxe. Eta atzo elkartu ginen, tamalez, pasaden astean nire lengusu bat hiltzelako. Eta atzo elkartu ginen, pilareko meza deitzen zaiona geneukelako, ohitura oso kristaua, eta mantentzen dena, esango nuke. Gehio ohituragatik eta tradiziogatik, eta ez hainbeste sinesmentik, baina, tira. Meza duki genuen eta gero bazkaria. Eta sekulako egun politia izan zen eta oso ondo pasa genuen, baina konturatu ginen, COVID-a dela medio, azkenekoetan, elkartu garen guztietan, izan dela horrelako albiste txar baten ondorioz. Ze bestela, gabonetan eta horrela elkartzen gara, baina azkeneko urteetan, 2008an COVID-a zela, 2008 batean berriro egon zela berriz, bezait COVID-ak eztanda egin zuela, hain justu gabonetan, eta horrela, denbora asko elkartu gabe. Eta orduan azkenekotan elkartu garenean, beti zerbait txarra gertatu zaigulako. Baina maite dut ikustea nola zerbait txar hortatik atera dezakegun zerbait ona, eta kasu honetan dela elkartu egin garela eta gutxitan elkartzen garela, eta izo hori maite dut oso polita. Nire maite duta nahiko sinplea da, baina maite ditut azken aldian nire herrian, Tolosan bizi ditudan, ikusten ditudan, igande zoroak. Atzo arratsaldeko 8etan, herria tope, jendea porai, afaltzen, poteatzen, kalean, eta ez da nik uste dut oraindik udara luzatzeko eguraldiak eman digune aitzaki honetan, jendeak aprobetxatu nahi duela. Baina, pena ematen dit, ze badakite ez dela egia. Eguraldi onaren ostean jende eskutatuko dela igandeetan. Baina igandeak asko bizi ditu zalea naiz, asteburuaren azken txanpa horretan naiz eta je pixkat izan, eta nik, atzo ajea nekea banuen, asteburu Luzian Madrilen pasata eta
baina kalera atera eta pixkate iskutatu beharrean, asteburu amaiera horri eraso egin, ez? Pixkate bizi eta jo, ikustet jendea gogo batekin, maite dudala hori. Naiz eta diodan bezala, amaituko da, ez da egite, oparizko eta graziazko uda hoste hau eta gero komeriak etorriko dira igande gau ilun, umel, busti, nostalgiko, gogor oiek, eta kalera aterako gara. Bota, ezaketu izan baite dut bat? Bai, abestiari minutu bat falta zaio. Minutu batean... Ale baduzu, beste laurrengo kantua badator, ze zozketa baten berri eman barri. Gure entzulei, adi, ze zozketa gaur bertan parte hartzekoa da, biharko izango baita. Baina lehenengo goiuriren maite duta. Bigarra maite dut bat daukat eta atzoko egunarekin lotura duena, baina aitortu behar dut eta ez dakit aipatu dugun saio honetan itzuli zenetik, baina esan behar dut luze bezalako saio bat edukitza gure artean zoragarria dela. Eta atzo, adibidez, gertatu zitzaigun, noski, hainbeste elkartu ginen, familiko hainbeste, adin guztietako jendea zegoela, ez? 12 urteko batzuk eta 65 beste batzuk, eta tartean adin guztiak, baita txikiagoak ere. Eta bazkal ostean, hor baserriko atarian, jolasten hasi ginen, eta zertara eta luzera. Egin genuelak, imintzioak hasieran, eroglifikoak, gero hitzak asmatzearen jolas hori egin genuen, eta mundu guztiak zekien, batzen joaten zen mundu guztiak zekien zertan ari ginen, zer galdetzen zuen, iristen zen bakoitzak esaten zuen, zer da jolas hau, eta esaten genuen miluze, eta denak, bale, baita nik ere, jolastu nahi dut. Eta horrela, pixkanaka, eta ikustea, luzea inbeste jenderen gana iristen dela eta inbeste pertsonek, adin guztietako pertsonak ikusten dutela eta ja sortu dela gure artean, ez dakitez, jolasteko modu bat, luzera, guazen jolastera, luzera, zoragarri eruditzen zait eta txalotzekoa eta oso pozgarria eukitzea, euskerazko lehiak eta divertigarri bat. Baitutziko nituen Guk ez dizuegu lehiak eta divertigarririk jarriko. Ez dizuegu. Guk zozketa errex-errexa plazaratuko dizuegu. Bihar bertan, kantuan ari den tipo erraldoi honek fantasia orkestuko duelako Donostiako Tabakaleran ikusentzunezko baten proiektzio eta guzti, eta sarrera bikoitz 2 ditu zuekin elkarbanatzeko. Arratsaldeko 7:00 itzordua Goiuri. Donostiako Tabakaleran, bihar, astearte aurriak 18. Fantasia diskoaren aurkezpen berezia ikusi nahi badin baduzue, guk 2 sarrera bikoitz ditugu. Eta Inigok esan duen bezala, hau zaleiaketa bat, guk zozketengatik ez dakit, sariren bat merezi dugu. Sari bat merezi dugu irratsaioarengatik, baina sari berezi bat merezi dugu hain zozketa errazak egiteagatik. Ze parte hartzeko egin behar duzuen bakarra da, gure Instagrameko historian sartu, eta jarri dugun kutsatxoan, eta kutsatxoak berak jartzen du idatzi fantasia hitza hemen sarrerak lortzeko, fantasia idatzi hor, eta guk parte hartu duzuen guztien artean, zozketa egingo dugu. Ez da kexatuko, eta beti ez dira horrelako horrexak izango, baina orain gontan horrela egitea. Pixkanaka hasi gara, idatzi digute momentu honetan bertan mezu bat Instagramera galdera batekin. Zine galdera? Ea, irabazlea noiz esango dugun. Bihar musikariaren azken minutuetan, hau da. Eguerdiko 12 aurreko minutu horietan, Iker Gurrutxaga lankideak kontatuko dizue uinetan, eta noski geroztuekin harremanetan jarriko da, jakinarazteko, zein izan den irabazlea. Bide batez, zuen parte hartzen mezuarekin, zuen telefono zenbaki ozten badi guzue, arinduko dugu zuekin harremanetan jarri, eta saridunak izan zaretela, alabazarete behintzat, kontatzeko prozesu hori. Bestela, Instagram bitartez idatziko dizuegu, eta bihar eguerdiko 12 buelta hortan, adi ontzaitezte. Bueno. Kera denak. Ikusten ari nahi zenbat pertsonek parte hartu duten dagoeneko. Zer dago, zail sarrera hauek lortzea ez da? Jose, jasan, azte naiz, ez ditut izenak erakutsi, baina horrela azten zara, eta pila bat Instagramek bera bidaltzen nau. Egia esaten nahi baduzue, esango nuke badela niretzat Einautek bakarka egin duen kanturik
onenetakoa, ez dut onena esango, ze kantu oso dauzka, baina ni bintzat engantxauta nauka, kantu horrek. Tira, gure Instagramen sartu, eta bihar guerdiko 12etarako esango dugu. Horrek esan nahi du, zuen mezuak, zuen parte hartzea, goizeko 10 arte albidetuko dugula. Goizeko 10 historia desagertuko da, eta han parte hartu duzen guztien izenak pasako dizkiogu Iker Gurrutxaga lankideari, arg batuko ditu noski, naiz irratian parte hartu dutenekin eta bar, eta, bueno, irratiko parte hartzaile guztien artean, hortxe izango dira, bizarrera bikoitz, zozkatzeko. Beraz, adi ibili, eta idatzi lehenbailen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Laster naiz irratian. We don't say. ¡Hola, Anuel! ¡Que sepáis que los padres son los reyes! Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, kesandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute, ez dakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, ze lotxa. Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz eta mendikan mezu bat helarazi nahi nizueke Zamarrama edo Zarramarra edo, programa Ximaurroi jarraitzen duzuen guztioi. Hemen goien klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxean eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ez dakizarrakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster naiz irratian. Zarramarra. Eta Zarramarratarrak bihar hementsi izango ditugu, arratsaldeko 4:20, maite duten ostean, bigarren kafean, etzi estrenatuko den itxura ederreko saio honen, nondik norako guztiak azaltzeko, sekretutxoak kontatzeko, bai, hemen ari gara jai guztiakin, baina oso gutxi dakigu berez, Zarramarraren inguruan, zuko juri zerbait dakizu? Nik deus erez. Nik ez dakit, baina asko gustatzen zait kuina hau, oso une graziosoa aipatzen badu, aipatzen baitu, dela errege magoaren hitz horiek, baina ez dakit. Ez dakit hortik zenbat izango duen, hori aitzakia bat izan den promozio kuñatxoa gozatzeko, baina bihar dena jakingo dugu, hemen naiz irratian, eta zuek naiz irratian, nahi baduzu eta ari zarete pentsatzen, biharre, ni beste nonbait ibiliko naiz, adi, hauexek naiz irratian zuteko frekuentzia guztiak. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Bilintz, zineaz jakinai ez duzun guzia. Nik hartu diot, Wes Andersonen pixkat kosmo sortako nolabaiteko zea bat, zantzu bat. Pelikula indie gehiengoek daukaten zantzu hori igual, ez? Osan entesan, Juno bat edo
indie filmeak edo film xaloak edo naif indie hauek badutela zerbait amankomunean. Ez dakit, batzuk dira personaje karakterizatuagoak, beste batzuk ez, baino bai, ez dakit, asko aldentzen da, David Fincher batetik, ez da Hitchcock batetik, beste film askotatik eta beste estilo askotatik, badukate zerbait, elkartzen dituna indie horren zabala da, orduan indie igual zabaltzen joan da. Baina, indie da independente, ez? Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. I come from down in the valley where mister, when you're young, they bring you up to do like your daddy done. Me and Mary, we met in high school when she was just 17. We drive out of this valley down to where the fields were green. We go down to the river, and into the river we dive. Oh, down to the river. Eta segituan izango dugu gurekin aitortu bezala eta aurreratu bezala Iñaki Peña, baina gaurko egunez 1980 urtean publikatu zuen Bruce Springsteenek The River. Askorentzat urteak pasata ere oraindik haren ibilbidean mugarri den diskoa eta pentsa zenbat lan kaleratu dituen orduzkeroztik nekaezina eta betirako gazte dirudien Springsteenek, baina orduan Springsteen gazte xamarra zen eta disko zarra egin zuen bere osagai guztiekin, harmonika, rock klasikoaren kolore hori, dagoeneko modan zeuden edo agertzen hasi ziren teklatu sintetizadore haiekin, bateria soinu sakon eta reverberatuak, denetarik zeuken diskonek, eta naiz eta 80ko hamarkadaren kutsua izan, oraindik ere fresko xamar entzun daiteken lana. Got a job working construction for the Johnstown Company, but lately there ain't been much work on account of the economy. Now all them things that seem so important, well, mister, they vanished right into the air. Now I just act like I don't remember. Arratsaleko 4:29 minutu izango dira, 15 segundu barru ia ni isiltzerako, beraz bagoaz aurrera, bigarren kafea behar bezala abiatzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Udazken honetan itzuliko da eszenatokietara, suminetik eta saminetik bakera ikusentzunezko lana. Dokumentalizatetik haratago doan obra eszeniko bata. Hausnarketarako tartea da, indarkeria, elkarbizitza, barkamena, empatia.
oraindik ere hori posible bada. Anpatuak ditu zainako Batallon Basko Espainolek eraildako Iñaki Etxaberen alaba, Olatz Etxabe, eta eraildako Isaias Carrascoren alaba, Sandra Carrasco izango dira abia puntu. Bi hilketa, bi istorio eta milaka sentimendu. Baina ez du ezer ikusten. Empatia basoa mozten hasi da, eta zurekin amestu. Obra hau Iñaki Peñak idatzi eta zuzendu du, eta gaurkoan gurera etorri da, beraz, ongi etorri Iñaki. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Obra hau 2017ko abenduan estrainatu zenuten, orain dela ia 5 urte. Eta ibilbide horretan jadanik 17 funtzio egin dituzue. Izan Arrasaten, Bergaran, Gernikan, Getxon, ez da ibilbide makala izan. Zer sentitzen duzu? Bai, bueno, kopurua izan daiteke haundia do txikia, ez? Eta gure kasuan propio ibili izan gara poliki, eta kontuz. Kontuz nik uste dut oraindik ez daudela puntu baten gauza hauei buruz lasa hitz egiteko. Zoritxarrez. Eta bueno, ibili izan gara erritmo baten, gero etorri izan birusa, eta azkenekoa 2000 garren urtean, edo 2000 ja galduta, baina zorra luzen egin genuen. Eta etorri zirean Olatz eta Sandra eurak, egon zirean solasaldian, oso politia izan zen, zorra luzekoa. Eta bai, pues justu pandemian erdi izan, eta lehiotxo bat euki genduen, olako. Eta aurrekoa egin genduen, justu pandemia hasi berzanean. Ez genekin nian ondo segertatu berzan, eta bueno, pues, zirekitu bat euki genduen, Hernanin, eta Hernanikoa ere oso politia izan zen. Hori, claro, ematen zuen hori igual azkena izango zala, birusagatik eta, baina oso politia izan zen. Jendia etorri zen eta parte hartu, eta bai. Aipatu duzu Iñaki, kontuz joan zaretela, poliki eta oraindik bueno, akaso ez dela momentua erabate askatasunetik edo erabate errex horrelako gai bat jorratzeko. Feedbacka jendearen iritzi hori eta jaso duzuenean, akaso pixkanaka ere joan zarete estigma hori pixkate arintzen eta sentitzen, bueno, akaso uste baino prestatuago, behintzat poliki pausoiek emateko moduan ere bagarela inbate lan jorratzerakoan, ez? Bai, behintzat ikusi dugu jende pertsona batzuk edo hurbildu egin direla, igual kuriosidadegatik formato ere desberdina da, ez da dokumental soila, ez da antzerkia, da zerbait mistua, eta jendea hurbildu da, ez? Euskaraz egindako gauza bat, aber noraino iritsi garen, edo nik uste dut jakin min horretatik, ez? Eta bueno, orokorrian pozik gaudez, azkenean nabaritu dugu kuriosidade hori, ez? Eta jendea hurbildu dela, eta politena, nik esango nuke politena izan dela, edo izaten ari dela, gai garela ez bakarrik gai honeri buruz hitz egiteko, baizik eta uztartzeko bestelako heriotzak, bestelako galerak, honekin batera. Azkenean hori izan da gure helburu nagusia, ez? Obrak lantzen duen gaia ez da erraza, eta zoritxarrez iraganak ez dauka atzera bueltarik, eta esan dezakegu, ez zerk ez duela min hori ezabatuko ez da, baina zauriak baretu daitezke. Bai, ni komentzituta nago baietz, eta gainera horren lekuko bagara, ez? Hori posible dela. Eta posible dela transformazio hori, ez? Osa, dolu guztiek eskatzen duten transformazio hori gertatu daitekela, inkluso testu inguru honetan. Eta ikusten ditugu adibideak, ez? Eta zorionez bat baino gehiago dira, esparruak eta pertsonak, eta nik esango nuke minoritario dela. Auto hori egitea eta igual aldentzia igual elkartetatik edo, ez?
kolektiboetatik eta pertsonalki egitea postua zauriak sendatzeko. Hori da zuen lanaren helburua, sumina eta samina bakean utzita, bakerako bideo hori egitera. Eta obra batek hori lortu dezake, edo urte luzetako lanketa baten isla da, edo... Hombre, obra bat, edo musika disko bat, edo arteko edo zein adierazpenak egin dezakena da laguntzia, ez? Eta igual zantzu batzuk emotia modu estetikoki atsegin baten, ez? Diferentia da, pues igual hitzaldi bat egiten badi mazu, edo taller bat, edo mainguru bat. Igual gauzak korapilatzeko aukera gehiago egoten direla, ez? Gelditzen badi mazara hitz batekin edo detalle batekin, eta hor kateatuta eta azkenian ez duzu aurrera egiten. Baina igual formatu honetan, antzerkia eta da beste bide bat, ez? Eta igual atera zaitezke, pues beste zinemakin bezala, edo, zorionez gero eta gauza gehiago egiten ari dira. Eta jendea hausartzen ari da, eta gainera, azkeneko zinemaldian egonda bereziki ekoizpen ugaria, ez? 5 pelikula egon dira honekin lotutakoak, Euskal Herrian egindakoak, eta beste pelikula batzuk, munduko beste leku batzutan egindakoak, esate batero Argentinakoa, oso lotuta dausanak, eta azkenian gaia eta oso antzekoa dela, nahiz eta beste testu inguru batzuk egon. Argentina 1985 aipatu duzu, dagoeneko Euskal Herrian ere zinemaetan ikus daitekena, Marcos Tedinek ekarri zigun Argentinatik bertako gizartean zenolako eragin izan zuen, orain ikusten dute ekipinak daraman Blakiz beltza Ainoaren kamiseta hori, bihar bertan estrenatuko dute Argentinan, eta Marcos Tedin Fermin Muguruzarekin izango da, eta aste honetan ekarreko digu Argentinako jendeak pelikula nola bizi duen eta nola sentitu duen gurera ekartzeko apostuari egingo du, baina ari zinaten Goreti eta Iñaki pixka bat eraldatze horrekin zauria baretu ote dezaken, eta uste dut Iñaki horrek aipatu dela horrez, arteak eraldatu behar du gizartea, Ferminek ekartzen du esaldi hori ere tarteka ez, errealitatearen ispilu hori austearena, eta baina hori motel gertatzen da. Iazuk lehen aipatzen zenuen moteltasun hori, bakea ere badu izenean lan honek, bake pixkat eman bartzaio gizarteari, benetan arteak eraldaketa hori egin dezan, ez diozun bezala, ez da eraldaketa esplizito bat eta. Bai, eta biztan da gertatu izan zaigu, ez? Legazpin esate baterako, etorri izan nire lagun bat, publiko moduan eta sola saldian komentatzen, baina, ez gaude ez da ere bake momentu argi baten, ez? Ez gara iritsi horretara gizarte moduan eta egia da. Ezin dugu esan, bakea lortu dugunik, bakea beti da prozesu bat, ez? Baina, nolabait, plazaratu nahi dugu, posiblea dela eta pertsona batzuk eginda bela olako autu bat, ez? Eta modu, lehenago esan doda moduan. Igual, askatu egin berzara elkartetatik. Gero eta komentzitu ganoago. Bestela, azkenean da modu bat perpetuatzeko, ez? Min horretan, eta orduan ez da erraza. Azkenean, identitate kontuak daude, eta ez da erraza. Beti ere, lortzeko empatia aipatu dugu, empatia hori lortzeko eta sentitu alizateko, edo saiatzeko sentitzen, pixka bat urrutitik bada ere, pertsona, aurrean dekozun pertsonak, ze sentitu dagoan, edo ze sentitzen nahi dan, edo apur bat kendu behar dituzu gauza elementu batzuk distortziona tzaileak direnak, ez? Eta hori beti ez dago prest, ez? Kentzeko rol horiek, edo kamiseta horiek, edo orduan pizkat biluztu egin behar garela, eta hori zaila da. Askotan mina justifikatzeko erruduna bilatzen saiatzen gara, ez da. Eta zure obran bi historia antagoniko kontatzen dituzu, baina antagonikoak diren arren, biak badute zerbait partekatzen dutena eta sufrimendua da. Arantza kendu eta elkarri aurpegira begiratzea, ez da. Nola deskribatuko zenuke prozesu hau?
olako gertaera latz batetik pasatzea nik bakarrik ulertu dezaket apur bat urrutitik. Osa, olako gauza bat ulertzeko nik uste dut bizi behar dozula eta edo bintzat gertutik edo eta bueno, saiatzen zara pentsatzen zer izan daiteken, baina benetan erruak eta hor oso presente daude. Ez? Guk lehenengo zatian, lau zatitan doia, zuminetik eta zaminetik bakera, eta lehenengo zatian hasten gara egiten hausnarketa orokor bat heriotzari buruz eta galerei buruz, ez? Eta lehenengo zati horren amaieran ja sartzen gara, indarkeriak ekarritako heriotzekin, ez? Orokorrian. Dala gauza bat presente dagola, osea, beti bakea bilatzen dugu, pues nik suposatzen dut toki guztietan, baina gerrak beti dagoz presente, eta amatatzen danean toki baten, 2017an egin gendunean, bete-betean zegoen Siriako gerra. Eta aipamenak egiten ditugu horren inguruan. Orain, datorren hastian egin beharko dugu egokitzapen txiki bat, eta Ukraina aipatuko dugu, da momentu honetan gainean daukaguna, ez? Eta zoritxarrez beti mundua gizakia beti indarkeriaekin oso lotuta dago. Eta hori oso zaila da, azkenean benetan esatia, bueno, pues, eszenario bat beti egongo da indarkeria presente. Eta erruak begibistakoak dira. Orduan, oso gaiko erapilatxua da, baina Sandra eta Olatzen kasuan topatu ditugu, eta nahi gabe gainera, hainbat kontu biografiko euren artean, zubi horiek eraikitzen zituztenak, ez? Ze nolabait, biak dira herri berekuak, baina da nolabait, herrian izenak esaten dagoena, ez? Arrasate, Mondragon, gainera jokatzen dugu horregaz. Eta badago bat igual komunitate baten erdalduna eta kanpotik etorritakoa eta bestia beste mundu batekoa. Baina topatu ditugu eta oso politia izan da, biografikoki ze gauzak eduki dituzten aman komunian jakin gabe, inkluso, txikitako zera batzuk eta hori oso politia izan da. Oso biktima bezala egin dezakezu asko, gazteekin, jenteekin, baina nik ez dut uste politikan sartu behar garenik, biktima bezala bintzat, nahiz eta bakotxa bere ideologioki, gogora institutuak egiten duen gaiak, eskoletan, ekitaldietan, eta horako nik uste dut, gaina asko iristen direla, hori asko iristen da bai gazten gan, bai ez entzutzea gertuko pertsona bati horako hori nik uste dut hori Zuek iragan hurbila bizi izan duzuenok eta borroka armatua baduzue gure belaunaldiak ez duen ezagutza bat. Eta errealitate hori bizi ez dugunok gaur egon garen ulertzeko nik uste dut badela garrantzitsua ezagutza eta bereziki gogo eta sustatzea. Hori ere egin nahi duzu zera obraren bitartez? Bai, hori nik uste dut beste helburuetako dela, argi eta garbi. Gogorak eta olako ekimenak eta beste elkarte batzutatik institututara joateko eta guk asmoiko egin duen azpeitin egiteko olako bat. Eta oso garrantzitsua da. Da atzo eren egun gertatutako gauza bat. Eta esate baterako nire etxean saiatzen naz seme alabaieta kontatzen eta oneri buruz hizketan ibiltzea bai, ez? Beti ukiko jasoko dabe gure moduan eta gure begiradatik, baina oso garrantzitsua da, bai. Argi geratu da desmemoriak ez dituela zauriak izten eta biktimak ez ezik herriak agian badu hitz egiteko behar hori ez da. Bai, nik uste dut argi dagola modu pertsonalean eta kolektiboan. Eta azkenean proposatzen den Alzheimer moduko hori ez da bape osasuntsua. Hori patologikoa da. Hori azkenean da modu bat ukatzeko, tapatzeko eta zauriak gaizki orbaintzeko. Eta hori ja gehiegitan gertatu da.
gure herrialdean, eta nik uste dute aukera daukagula ondino, beste modu baten egiteko, ez? Ez dugu gainditu oraindik aurreko zauri kolektibo handia izan zela gerra zibilekoa, eta oraindeko beste erronka bat. Sumina eta samina atzean utzi eta bakea topatzeko bide horretan garrantzitsua da argudio ezberdinak entzun eta eztabaida erdigunean jartzea eta hori da zure obrak egin duena erabatean, beraz, nolabaiteko ekarpena egiten ari zara. Bai, eta nik esango nuke burutik baino, argudioak zerebralak edo baino, izaten direla argudio emozionalak, ez? Osa, azken finean tristura hori, samin hori, sumin hori, aserria, hori guztia konpartitu behar da. Eta ikustia, benetan, koloreen gora bera, sentimentuak eta emozioak oso antzekoak direla. Sandra edo olatzenak, osakentzen baldin badituzu kolore horiek, oso antzekoak direla. Eta inkluso, uztartzen ditugu bestelako tolu batzukin, inkluso indarkeriakin lotuta ez daudenak, ez? Gaixotasunekin, eta dala pixka bat nire esparroa gehiago, ez? Gehien ezagutzen dodana, eta hori izan da argi eta garbi proposamena, ez? Ikustia ze gauzak dauden aman komunian gure artean, eta hortik abiatu gara gainera. Lehenago egon gara oraintxe entzuten Aitorren musika, Mudoren musika, dala nire laguna, eta elkarrekin egin dugu Suminetik eta Saminetik bakera, eta Aitor eta biok abiatu gara bebai gure zauri pertsonaletik. Eta hori nik uste dut oso importantea dela. Nolabait, bile uste hori, ez? Hurbiltzea olako pertsona baten gana esan ez, ni nator beste zauri batetik, baina gauza asko oso antzekoak dira. Esaten dugunean, edo esaten da benian, batak eta besteak ez deukola zer ikusirik, gu ez gaudea ados horrekin. Oso eszenario desberdinak dira, oso desberdinak, baina ezin dugu esan ez deukola zer ikusirik, badeuko. Aipatu duzu Gogora institutua eta beste hainbat elkartek ikastetxetara, belaunaldi gaztegoetara gure historia ekartzeko egiten duten lan hori, kokatzen du ja Goiuri 20 urterekin, gatazka pixka bat urrunago edo ezain gertutik bizi izandako belaunaldi batean, Goiuri hor zerbait harrapatutakoa, nik gehixeago, Iñaki pixka gehiago, pentsatzen dut belaunaldien arteko arrakala hauek ere ikusiko dituzuela publikoaren aurrean. Batallon Basko Espainol zer den, nik berandu xamar deskubritu nuen ere bizitzan bertan. Baita nik ere. Eta entrevista batzuk egiten Gogora institutuaren zat, haren biktima izan dako batzuentzat, ez olatzen kasuan, beste batzuen kasuan, deskubritu nituen eta istripuz eta konfundituta egindako erailketak, eta gure historia hain urruneko ez den honetan, zenbat ankerkeria eta zenbat txapuza egin ziren, ez? Eta pentsatzen dut hori nik 37 urterekin ala deskubritu badut gaur egun, ez da egite, 18 edo 22 urterekin zuen lan bat ikustera doan hainbat jendek buruan estanda txikiak izango dituela, segun eta ze interes izan duzun gaiagatik, eta igual goretik gehiago izan du, baina beste batek ezain beste, ez da egizu oso nondik ari zaizun antzerki hori sartzen, ez? Bai. Zerki edo obra multidisciplinarra, bai. Da modu bat esateko, baina bai. Bai, desde luego, eta nik uste dut dela gauza bat ezin duguna gertatzen laga, ez? Azkenean 20-30 urteko pertsona batek eukiko dau aita, ama, izeko bat, osaba bat, lehenguzu bat, honekin lotuta egon dana. Edo bizilagun bat, edo irakaslia, eta hori horrela da. Orduan, nik gonbidatuko nituzke 20 urtekuak, olako ariketetan eta hausartzeko. Igual, jakin eskero zure alboko bizilagunan aita,
torturatu izan zala, edo eraila izan zala, ez? Kafetxo bat hartzeko pertsona horrekin, ez? Osea, edo laba horrekin, edo dena delakoekin. Nik uste dut dela gauza bat oso gomendagarria. Niri tokatu izan zitzaidan, oain dela, pues, adin horrekin ez, baina, 30 urtekin, eta da benetan, aldatzen dutzu panorama, bai. Udazken honetan berriro martxan ipiniko zarete, okerez banago urriaren 25 Orion. Geldiune honen ostean ilusioa eta urduritasun hori handitu dira? Egia esan oso kiston ilusioekin gaude eta narratzaileak bebai. Eta da beste aukera bat, berriro interpretatzeko eta berriro konpartitzeko eta ikusiko dugu gauza berriak eta jasoko ditugun eta bide lagun berriak eukiko ditugun bebai eta aurre ikusita daukagu beste emanaldi bat Gasteizen eta gaina izango da oso testu inguru polit baten errukiaren inguruan eta egongo dana antolatuta eta gurekin egongo dela solasaldian Sara Buesa dela Fernando Buesan alaba, baina horretaz gain pertsona oso interesgarri bat azken urte hauetan asko lantzen ari dela Agustia, ez? Eta bideoak daude interneten eta lasai ikuseta entzuteko. Eta da pertsona interesgarri horietako bat eta espero daigun solasaldian aberatsa izatea eta bai. Azken urteotan isiltasuna nagusitu den arren, zuk ere aipatu duzu, azken aldian narratiba ezberdinak azaleratzen ari dira, beraz, entzuten ari zaren guztiei, gonbita luzatu nahi dizuegu, adina edozein dela ere, aipatu dugun bezala, gaztea garenok ere agian badugu behar hori gaiaren ezagutza jaso eta eztabaida erdigunen jartzeko. Iñaki Peña, mila esker eta, Gorbigarren kafea genuen 3. iritsiko da, zure lan berriekin edo bestelako gaiekin, beti da plazarra eta eskerrik asko gure horbiltzatik. Zuei, esker. Eta arratsaleko 5 zertxobait pasata, 5 eta 3 minutu ditugun honetan, bagoaz Naiz Irratiaren erredakziora bertan Egoi Belategi lankideak dakar, azken ordua. Arratsaldeko 5 eta 3 minutu. Eta EITB dugu albistea arratsaldeko tenore honetan Euskadi Irratiko eta EITB.euseko erredakzio kontseiluek gogor salatu dutelako EITBren zuzendaritzak Jon Kepa Paroten inguruan Maialen Arzalluzek egindako kantua hedabidearen webunetik kentzeko hartutako erabakia. 32 urteko espetxealdiaren ondotik pasaden ostegunean irten zen Mureteko espetxetik Jon Kepa Parot. Maialen Arzalluzek Paroten irteeraren inguruko bertso bat kantatu zuen Euskadi Irratiko Faktoria saioan egiten duen ohiko kolaborazioan eta beti bezala EITBek webunean zuen kolaborazioaren bideo hori, baina kasunetan ordu batzuen buruan desagertu egin zen. Helburua ez zuen bete hedabide publikoak ordutik bideoa asko zabaldu baitzen sare sozialen bidez eta gainera zentsura egitea egotzi diote askok ere. Azken kritika esan bezala EITBtik bertatik heldu da Euskadi Irratiko eta EITB.euseko erreakzio kontseiluek adierazpen askatasuna babestearen garrantzia azpimarratu dutelako gaurko honetan ohar batean salbuespen kasuetan soilik mugatu daiteken eskubidea dela diote eta Arzalluzen kasua ez zela barkatu horietako bat. Euskadi Irratiko eta EITB.euseko erreakzio kontseiluek salatu dute zuzendaritzaren erabakia zentzugabeko izan dela eta ez datuzela horrekin bat. Era berean, babes adierazi dioten Faktoria albistegiko lantaldeari eta bereziki Iñaki Guridia aurkezleari jaso dituen irain eta neurrigabeko kritikengatik.
Bestalde, energia arloan EH Bilduk proposatu du Iruñeko udalak €1.000.000 funtsa sortzea pobrezia energetikoari aurregiteko 2022ko aurrekontuan aldaketak egitea defendatuz. Funtsa horrekin batera, biomasa zentralak eta energia komunitateak sortzea defendatu du koalizio abertzaleak. Funtsa horren erabilera bi ardatzen baitan kokatu du Iruñeko udalan EH Bilduk duen bozeramale Joseba Asironek. Eskematikoki, plana bi eremu zabaletan, bi eremu haunditan, bana daiteke, segun eta hartu beharreko neurriak, premiazkoak eta aringarriak diren, edota egiturazkoak diren. Neurri horietan eta beste kontu batzuetan sakonduko dugu arratsaldeko 6:00 aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan informazioa praktikoa agur esan baino lehen, izan ere ez dugu aparteko goraberarik Euskal Errepide sarean trafiko zuzendaritzaren arabera, hauxe dena momentuz 6:00 bueltan informazio gehiago eta orain konexio itzultzen diogu bigarren kafeari. Gero arte. Naiz irratia. Arratsaldeko 5:05 esan da bezala, bigarren kafean jarraitzen dugu eta segituan gonbidatu gehiago gurean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Argiak piztuta topatzen ditut, galera irteten aizen orduan, iluntzean norpisten ote ditu, argi horiek eskutuan. Ukiragan egin dugu hemen gure playlistean goretik prest duelako gaueko argiak kantu hau, eta kantuan dena Inaut Elorri eta Kentzazpirekin oraindik, baina honek ere aitzaki emango dugu gogorarazteko gaur zozketa bat jarri dugula martxan Naiz irratian, eta guk gure Instagramean, bigarren kafearen Instagramean daukazuela storytxo batean, parte hartzeko aukera parte hartu, eta bihar Iker Gurrutxaga lankideak musikarian, eguerdiko 12:00 hori baino lehentxeago, zozketa egingo du eta jakingo dugu bi sarrera bikoitzoien garaileak nortzareten eta zuekin harremanetan jarriko gara. Bihar arratsaldean Inaut Elorretak aurkeztuko duelako fantasia eta horrekin ikusentzunezkoa eta horrekin sekretutxo asko disko honek Aitor Etxebarriak ekoitzi duen disko honen atzean dauden kolore zertzela da eta tira artelan itxura duen lan horren inguruan. Jakin nahi nuke nola pizten diren ametsak pizteko eta esperantzak ilunaldien. Esan dakoa bihar arratsaleko 7:00 Inaut Elorritak aurkeztuko duela bere lan berria Tabakaleran 7:00 eta guk esan da bezala. Bi sarrera bikoitz sartu gure Instagramean, bertan duzu storia parte hartzeko, bihar eguerdiko 12:00 baino lehen Iker Gurrutxaga lankideak zuzenean esango ditu garaileak eta entzuten ari ez pasarete. Pentsatu aitzakia hon bat entzuten ez aritzeko, ze hori behar zenukete egiten, naiz irratia entzuten egon, baina ez pasarete, zuekin harremanetan jarriko gara. Argiak pizten jakin nahi nuke jakin nahi nuke Eta gu segituan aurrera, Kresala sarien inguruan aritu behar dugu, euren arduradunetako batekin, eta hor ere, badaude sekretutxoak kontatzeko. Gogoak ere hirietako argian zera piztu daitezen gure gauetan.
Keep Calm and bigarren kafea. You got the cinema. Zinemaren munduko sari ezagunenak Hollywoodeko Oscar sariak direla gutxi kukatuko dute. Hala ere, ospea eta prestigioa ez dira gauza bera, eta badirudi azken urteetan ekitaldiak berak omendu nahi duen zinemak baino pisu handiagoa hartu duela. Azken edizioa oso eztabaidatsua izan zen. Zinema eta Artearen Akademiak 8 kategoria ekitalditik kanpo utzi baitzituen. Muntaia onena, makillaje eta egiapainketa onena, produkzio diseinu onena, soinu onena, fikziozko film labur onena, animaziozko film labur onena, film labur dokumental onena eta soinu banda onena. Do you think I'm cool too? Or am I too into you? Horrela, dagoeneko itzalean dauden zinemaren sektoreak hartu eta gehiago izkutatu ezkero, askok duten uste okerrera itzuliko gara. Hau da, zuzendari bat eta aktore pare bat besterik ez dela behar film bat egiteko. It feels so right to me. Something in the way you move. I like it when you dance. Horrelakoei aurre egiteko, Kresala Zineklubak 2014 urtean Kresala sariak sortu zituen. Askotan, erdi ezkutuan geratzen diren profesional eta lanbidei ikusgarritasuna emateko asmoz. Eskriptak, gordainuetan lan egiten duten zaharberritzaileak, muntatzaileak, produkzio arduradunak, interesgarria ezta? Asteazken honetan banatuko dituzte aurtengoak eta gehiago jakiteko Janet Diaz Kresala Zineklubeko kidea gonbidatu dugu gurera. Arratsaldeon, Janet. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Kafea eskaini behar nizun, baina gaurkoan pixkat zaila daukagu virtualki katilloa bidaltzea ez baita bat ere erraza. Baina jakin dezazula, guk kafea eskaintzeko prest gaudela etortzen balin bazara hurrengoan gure estudiora, Ba, apuntatuko dut, hurrengoan areak akungo naiz. Perfecto. Bastazkenean sariak, egun handia, Kresala sarien emanaldia, baina Oskarretan ez bezala, sari honek berezitasuna bitxia dute, hau da, badakigula dagoeneko Kresala saria nork jasoko duen, ezta? Bai, ala, gainea aurten 50 urte betetzen ditugu, eta urte oso berezia denez, baina nola ez, aukeratu ditugun saridunak oso bereziak dira, ez? Behaiek dira Juan Berasategi, Fernando Miquel Jauregi eta Luis Berga, Kresalako fundatzaileak. Nolako izan da prozesua, nola erabakitzen duzue nori eman saria, nolako izan zen 3 sortzaile hauei abisatu zenietenean saria beraiek jasoko zutela, nolako izan da prozesu hori orokorrean? Denon artean izan egiten dugu, urte batetik bestera azten geha pentsatzen, urrengo sarian hori emaz, zo esan bezala ez, hori xilpean, iunean dauden ze lanari eskaini, eta bueno, nekin aurten sari hori fundatzaile eman behar geniela. Gaina esan dakoa ez, 50 urte betetzen ditugu, eta ze momentu egokia beraiek saria eramatea, eta nola ez, hiru fundatzaileak egon berzian. Horretarako, segulako festa antolatu duzuela esan dezakegu, ze sari banaketaz gain dokumental bat ikusteko aukera izango dugu, Kresala Zineklubaren dokumentala. Kresala Zinekluba mundutarako leio bat. Bai, ala da, crowdfunding bat egin genuen, eta hor, pixkat gure ideia zan bezala dokumentala egitea. Dokumentala motza izango da, 45 minutukoa da, ez da oso luzea izango gure partizipazioa hor pantailan, ze bai gu atea ingo gea pantailan eta beste lagun eta kire batzuke bai. Eta bueno, gu zertxo bait ikusi dugu, baina ez dugu izan nahi gehiago ikustea, sorpresa izatea nahiago dugu. Bai, zuek erabaki duzu ez ikustea osorik? Bai, zertxo bait ikusi dugu hortikan eta grabaziotan egon gehan, nola ez, baina sorpresa pantailan dian ikusi nahi dugu publikoakin. Beraz, dokumentalen ikusiko duguna 50 urte hauetako lana izango da, ezta? Bai, lana gurekin ibili dian kideak eta baita lagunak bai hortikan aterako dira,
eta bai, denetarik egongoa. Aipatu behar dugu, Leire Egainak zuzendu dela dokumental hau, aitortza egiteagatik, eta 50 urte hauetan, atzera begira jarri dela, Kresala zineklubuekin batera, gauza asko aldatu dira. 1972tik 2022, zinekluba bera asko aldatu da? Bueno, pixkat bai aldatu dela, ez bakarrik kankideak, zakire berriak fungealako hortikan sartzen, nik uste objektiboa ero behintzat nahia detaresioa hor mantenora, ez? Donostiako ikuslei erakustea, onera iristen ezien filmak, ero beste film monta desberdinak, baina bai, pixka bat aldatzen junda, ala ere zinea junde aldatzen jundan enean. Aipatu ditugu saridunak Luis Bergoa, Juan Berasategi eta Fernando Miquel Jauregi izango direla, eta beraiei esker, pelikula asko iritsi zirela Donostira. Pentsatzen dut, beraiek, hasieran egon zirela, 50 urte hauetan jarraitu dute hor, edo Kresala zineklubetik aldendu dira pixka bat? Luis Bergoa, alduenean esan dakoa, bere pasioa eta bere gogoak moru batea ero bestea transmititu digu, aurre sartu gean kidei, eta baina adibidez, Fernando Miquel Jauregi eta Juan Berasategi astearte hor daure saioetan eta kolokioetan partizipatzen, osea hor ditugu hor bai presente. It's not the same as it was, as it was, as it was. Jarraituko dugu zineklubaz hizketan, baino ez dugu aipatu, ea sarietara joatea, zerbait irekia den, sarrerak lortu daitezken, zer egin behar den joateko eta ekitaldia eta dokumentala ikusteko, ze hori ere aipatu nahiko nuke. Bira, izango da bihar esbarkatu, asteazkenean, bihar saioa daukagu Trueban, asteazkenean, 7:30 printzipalean, Donostiko antzoki zarrean, eta, sarrerak daude, gaina sarrera doainik da, bakarrik inguratu behar da jendea takilara eta sarrera hartu, eta barrura, dokumentala eta sariak ikustea. Azkenean gure entzulei aste guztirako plana egingo diogu. Bihar bidaliko ditugu Tabakalerara Inaute Lorrietaren disko berriaren aurkezpenera, azkenean bidaliko ditugu Kresala sarietara, joango gara astean zehar plan gehiago osatzen, eta entzule maite egingo dizugu aste osoko egutegia. Aipatu duzu, bihar emanaldia daukazuela, bihar urriak 18, urriko lehendabiziko filma eskainiko duzuela, Le Havre pelikula izango da, finlandarra. Zer esan dezakezu pelikula horri buruz? Pelikula bitxia, zuzendari honek egiten duen film guztiak bezala bitxia da, egia da, hau bai filma honek bukaera polita izango dura. Ez gehiago, egingo spoiler gehiago, aurrekoak ez dute hain bukaera polita, hain bukaera ona izaten, eta gainea, gurekin egongo dira zero pobreziako kideak, eta beraiek bai sola salian egongo dira, saio interesgarria daukagu bihar. Esan dugu urriko lehenengoa izango dela, baina ez da urteko lehenengoa izan. 50. urte honetan, urtea orokorrean desberdina izaten ari da? Urtea, pixka nik uste COVID asuntoakin eta dena, pixkat gauzak aldatu ziguten, eta baina normaltasunera eta dena egokitzera jungea, ja bueltan gaude ondo, eta indartxo. Justo, hain zuzen ere, gaur irakurtzen aritu naiz, ze badirudi COVID-a pixka bat atzean utzi dugula, behintzat gure eguneroko elkarrizketetan ez dago, baina artikulu bat ez dakit non topatu duan egiari zor, baina esaten zuen zinema zela ekitaldirik zanpatuena eta zapalduena COVID-aren ondorioz, eta ondorio latz gehien jasan behar izan dituena. Beraz, pentsatzen dut zineklubean ere urte gogorrak izan direla. Baina, irrifar batekin eman diogu aurre eta gure ikusleak hor egon dia, beraiekin batera indartxu aurre egin dugu eta hemen jarraitzen dugu. Kresala zineklubeak, aipatu dugun bezala, 50. urte hurrena du,
ez dakit datu hau baduzun, baino pentsatzen aritu naiz, ea publikoa, hau da, zineklubera joaten den jendea, zineklubeko kideak, adinez eta asko aldatu diren 50 urte hauetan. Ba, ez dakit lehen nolako ziren ze urteatatik ibiltzen ziren ikusleak. Egia da azken urteotan ni behintzat sartu nintzenetik orainea, urte media 50, 60koa, nik uste 60 gehiago dela. Baina bai egia da, saio batzuetara jende gazteagoa hurbiltzen dela eta gero eta gehiago badator jende gazteagoa, baina da saio berezi ero konkretu batzuetan. Animatu nahi ditugu gure entzuleak joatera, eta horretarako badago Kresala Laguna txartela. Badakit, iraietik hasten dela programazioa, baino nik egin nahiko banu orain txartel hori, ahalko nuke, naiz eta dagoeneko urria den? Uran ireki genuen egiteko aukera, eta da gurekin jarri kontatuan, eta ikusiko dugu nola egin dezakegun zure txartela. Soluzio emango diote beraz. Perfecto. Hortxe bi itzordu jarriko ditugu, hitz egin behar dugu txartelaren inguruan, eta kafe ez virtuala hartu behar dugu. Sorte hon eta ondo atera dadila dena asteazkenean, badakigu dena ondo aterako dela ospakizuna baita, beraz, ondo pasa, besterik ez, eta eskerrik asko, horrela gurean egoteagatik gaur, Janet. Mila esker eta mila esker zue ikastetxo hau emateagatik. Izan ondo eta eskuminak Kresalak idio jortiken. Guzti hoi emango diet. Izan ondo, jo. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I could ever go without watermelon sugar high, watermelon sugar high. Goiurik mikro erikitza behar du. Gizo besti hau zeri buruzkoa dan? Watermelon sugar high. Watermelon sugar high, watermelon sugar high. Zen gauza dan lizun xamar izatea burua, zen ikusten nuen lizunkeriren bat izango zela, eta mikroak itxi dut Goiurik esantzezan inork entzun gabe, eta zaitez ez iriki mikroak! Aizu, lizunkeria da, baina esan behar nuen. Idoia Sánchez Garria, idoia xarma dator gurera, sexualitatea zitze egitera, eta iruditu zait, aizu, abestia bosa aproposa dela aurreko minutuetan egoteko izan ere, abesti honek gai bat du ardatz, eta gai hori kunilingusa da. Pentsatu dut. Oso gure firfiran podcaste erotikorako aproposa. Oso aproposa. Segituan izango da gurean Idoia Xarma, Idoia Sánchez García gure sexologa, eta bai, arke kunilingusa ere aipatuko du, ze kunilingusak ere badu gorko gaiarekin zer ikusia. Sexualitate ia osoak. Watermelon sugar. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelditu makinak. Zenbat ote dira uztaileko iluntze sargorietan neguko freskura eta mantapea saminez oroitzen dituztenak? Urtarrileko dilubietan udako egosialdiak amesten dituztenak beste, seguruenik. Kontu jakina baita, kexatu nahi duenak beti aurkituko duela horretarako motiborik. Eta gehienetan baita pixuzkoa arrazoirik ere. Esaterako, espekulazioa eta arbonako 12 hektarea 200.000 euroan saldu izana, ez noski, laborantzarako. Auzitegietara jotzeko asmoa adierazi dute Lurtzaindia eta LB sindikatuak. Badaude beste zenbait elementu, batez ere neurriz kanpo sumatzen ditugunean hartzen ditugunak izpide. Eta gaur, horietako bati helduko diogu. Iñaki Antiguedat hidrologoa izango dugu gurean eta uraren kudeaketa jarriko dugu mai gainean. Izan ere, Lehorte eta Uholde garaietatik kanpora,
badago zeri erreparatua. Iker Bizkarguenaga kazetariarekin ere izango gara, zeobia etileno bilaka ote daitekeen galdetuko diogu, gaia landu berri du eta. Hauxe du gelditu makinak saioak, 5. atala, 3. denboraldi honetan. Beraz, 3-2 ekin egingo diogu. Jada entzun gai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakin nahi izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Jarraitu bertsolari txapelketa nagusia Naiz irratian. Bertso saioetako onena bilduko du Garazi Kastainok astelehenero arratsaldeko 3:00 Kulturrarian. Asteazkenero arratseko 10:00 musika efemerideak errepasatzeko entzun gramofonoa. Eta itzordura huts egin baduzu, gogoratu igandetan arratsaldeko 8:00 ere aukera izanen duzula galdutako saioa berreskuratzeko. Gramofonoa, naiz irratian. Riding your bike to the sound of It's No Big Deal, and you're trying to lift off the ground on those old 2 wheels. Nothing about the way that you were treated ever seemed especially alarming till now. So you tie up your hair and you smile like it's no big deal. You can let it go. You can throw a party full of everyone you know. Not invite your family 'cause they never showed you love. You don't have to be sorry for leaving and growing up. Matilda, you talk of the pain like it's all alright. But I know that you feel like a piece of you's dead inside. You showed me a power that is strong enough to bring sun to the darkest days. It's none of my business, but it's just been on my mind. You can let it go. You can throw a party full of everyone you know. Not invite your family 'cause they never showed you love. You don't have to be sorry for leaving and growing up. You can see the world, following the seasons, anywhere you go. You don't need a reason 'cause they never showed you love. You don't have to be sorry for doing it on your own. You're just in time, make your tea and your toast.
framed all your posters and dyed your clothes. Ooh, you don't have to go. You don't have to go home. Oh, there's a long way to go. I don't believe that time will change your mind. In other words, I know they won't love you anymore as long as you can let them go. You can let it go. You can throw a party full of everyone you know. You can start a family who will always show you love. You don't have to be sorry for doing it on your own. You can let it go. You can throw a party full of everyone you know. You can start a family who will always show you love. You don't have to be sorry, no. Arratsaleko 5:00 eta guk aurrera egin behar dugu. Laizzer izango da gurean Idoia Xarma, baino aurretik eta azken aste hauetan egiten ari garen bezalaxe bertso bat entzun eta honen inguruko hausnarketari ere helduko diogu. Ezkutuan mantendu duzu. Gaur laguntza eskatu beharrean zaude. Kokatu egingo dugu lehenik eta behin bertsoa, Goiuri, hau Lizarran izandako saiotik atera dugu eta Aitor Bizkarra izango da ganbara lanean ariko dela. Bai, berak irabazi zuen gainera saioa, Lizarran izan zen azkeneko final laurdena, ordutik atxean aldian daude gure bertsolariak eta ez ditugu entzun, baina Aitor Bizkarrek irabazi zuen eta uste dut ganbarako lan honek zerikusi handia izan zuela puntuazioan. Negarrez harrapatzen nau, egunaren lehen txampak, tonelada bat tristura, pixatzen du oeko mantak. Kalera irten orduko, dardar baten dauzkat hankak, baja ere eskatuko dut, nireak ez dira plantak, nireak ez dira plantak. Joan talde terapira, agindu dit barne kautak, eta gelara sartu naiz, bixi bioztaupak, nire buru aurkeztu dut, jarraituz bertako pautak, kaixo Aitor izena dut, ta depresioa daukat, kaixo Aitor izena dut, ta depresioa daukat. Orain arte eskutatzen, zentratu dut nire ala, baina sentitzen naiz estu, lurra ez da hain zabala. Psikiatrak igarriko aldit, nire osasun mentala pitzatuta dagoela. Depresioa dudala, depresioa dudala.
Gaur arte gorde naiz sator, bat lur azpian bezala, baina osasun mentala, ez da gero gai axala. Talde hontan bilatzen dut, norbaitek uler nazala, ta konplizitate keinu bat egin diezadala, ta konplizitate keinu bat egin diezadala. Eta jarraitzen du, ganbarako lanean Aitor Bizkarrak osasun mentalaren gaiari helduta, oiuri, baino hause gaurko, aukeratu dugun bertsoa, eta zer esan bide batez, Idoia Xarma ere gurekin dugu, Idoia Sánchez García, arratsaldeon Idoia. Hola, arratsaldeon. Eta, osasun arloko profesional bezala ere, gure hurrengo solasalditxo hontan parte hartu nahiko bazenu, akaso baino zilegitasun gehiorekin egingo duzu, beraz, Bueno, ez pentsau. Lasai asko. Nondik abiatu? Aipatu dugun bezala, ganbarako laneko gaia zen, orain arte isilean mantendu duzu, baina, hitz egitea erabaki duzu, eta uste dut Aitor Bizkarrak oso maixuki gai hau aukeratu zuela, ez? Ohikoena eta orokorrean gertatzen dena da isilpean, ez? Edo ezkutuan sufritzen diren gaitzak direla, osasun mentalekoak, baina azken aldian, esan dezakegu, plazan hartu dutela beraien lekua, eta bertsoaritzaz ari garen ez, plaza aipatu behar genuen, baina egia da, sare sozialetan behintzat, geroz eta ohikoagoa dela, gaiari buruzko informazioa edo testigantzak topatzea, eta zer esanik ez, liburu denda batera joaten balin bazarete, autolaguntzako liburuak, geroz eta apal gehiago hartzen dituzte. Baina datu batzuk ekarri nahi genituen gaur bertso hauek baliatuta, zuen gana osasunaren mundu erakundearen datuak dira hauek, eta dio osasunaren mundu erakundeak 2030erako osasun mentaleko arazoak izango direla desgaitasun kausa nagusia munduan zehar. 2030 agian urruti dagoela irudiko zaizue askori, baina Ipsoko Global Health Service Monitor inkestaren datuak duela gutxi jakin genituen, eta 34 herrialdetako datuei erreparatuzkero, osasun mentala da gehien kezkatzen gaituen gaia herrialde guztietan, galdetutako 34 herrialde guztietan. Da lehenengo gaia, batzuetan eguneko handiagotan, besteetan eguneko txikiagotan, baina kezka handiena sortzen duena, eta bigarrena minbizia. Eta minbizia ere, enuke esan nahi hemen minbizirako baliabide kristorenak esleitzen direla eta ematen direla, eta osasun mentalerako ez, ze minbiziarekin ere, eta minbizia duten pertsonek oso ondo azaltzen dute baliabide falta dagoela, baino osasun mentalean agian are eta gehiago, eta ez dator bat beraz jendearen kezkarekin, izan ere esan bezala, inkesta honek dionaren arabera kezka nagusia da, behintzat 34 herrialdetako pertsonen artean. Akaso hemen inbarko litzateken nabardura edo hausnarketa horren gainetik da kezka benetan zenbatekoa den, eta audiot zelengoan Aitziber Garmendiak elkarbanatu zuen, uste dut ez dela berea beste norbaiti ikusitakoa, baina edozein kasutan berdin norena den, esaten zuen paternalismotik denok egin beharko genuke terapia esaten duzuen horiek, baina inoiz bizitzan terapia egitera planteatuko ez duzuenok, zazte pikura eta utzi duzu pakian eta gorde zuen paternalismo hori ez. Eta hortik horren arira beste bat ere bota zuen, ez da gira itzi horrek, guztet baizala berea, baina kasu ere ez, gerri buelta zaintzen dugun bezalaxe zainduko bagenu buru gaina, gure gizartea beste gora batean legokela. Eta horrek sortzen dizalantza, benetan osasun mentala deno daukago hauan, badaki oraintxe gaitze, gero eta larriagoa eta gero eta edatugoa, konstientego, pandemiak ziurrenik areagotu duela eta datuak ala diote, ezta? Baina kezka zenbateraino norberak du kezka bere buruarekin, ze uste dut osasun mentalean gehiagi pentsatzen dugula kanporaka. Horri helduta eta osasunaren mundu erakundaren datuak berreskuratuz,
osasun mentaleko edo nahasmendu mentala duten pertsonen 35% eta 50% bitartean ez du tratamendurik jasotzen edo ez du tratamendu egokia hartzen, ze batzuetan hori beste arazo bat izaten dela, zuk daukazun tratamendua ez dela, benetan daukazun gaitza edo gaixotasuna edo arazoaren sendagarri. Hori baietz esaten duzu buruarekin Idoia, zerbait gainera askotan pentsetan jatolako hausak tratamendura edo leizkila enfokauta eta esango nauke tratamenduak terapia barik sekula ez da, osea, bere hortan utza geratuko litzake, ez? Pentsetan jat bai buruko gaitzak lantzerak orduan, medikazioa garrantzitsua izan leiken moduan momentu batera helduta, jarraipen bat ingo duzkun baten bate biharrezkoa da. Orduan, ez da bakarria tratamentuekin asmatu baizik eta terapia horretan bide lagun eukiko duzun profesional horrekin zela baitzeko binkulua edo sortzia eta ez da izer, eta ez eukitxea inolako bilurrik momentu baten psikologia profesional batekin lanien hasi eta konektatzen ez tozula ikusitxa, bilur barik aldatu, ez? Ezken baten error batzutan biharrezkoa da. Bueno, bertsuek aitzaki bezala ematen diguzkiuten gaiak labur jorratzen ditugu, baina osasun mentalarena ziurrenik beste batean lasai eta luzeago ere, jorratzeko moduko ere izango da, eta gainera etengabe dago gurekin, osasun mentala zehazki ez, baina emozioen inguruan ere donarekin aritzen gara, eta asko ikasi dugu azken urte hauetan, eta tira, izango ditugu aitzakiak. Niri goiurik esan da benian, datuak eta aipatu dituzunean, eta hori jat burura zuzenean, nire karrerako 3. mailan dela osasun mentala arlo moduan emuten dana, eta orduen irakasleak, hori zengo zan 2014-2015 asturtian, eta irakasleak esazuzkun orduan, hasikitzen ean, depresioa, ansidadia, tolakotxe gauzena berbaitzen, eta arek zauzkun, helduko da momentuat, nun ansidadia eukitxea izango da katarro bat eukitxea moduan. O depresioa izango da, ez da izan katarro, esaten zaben. Eta, zoritxarraz igual, munda. Egun hori. Iritsi da, bai. Hemendik, bi mezu. Lehenengoa laguntza eskatzeak ez gaituela aulago egiten eta eskatzeko laguntza mesedez. Eta bigarren mezua erakundei baliabide gehiago behar ditugu hori da garrantzitsuena. Eta orain gai hau ez dugu hemen Idoiari gainera botako, baina osakidetzaren ahultzea eta prekarizazioaren inguruan ere luzeari gintezke. Eta hasiko gara beste egun batean, baina gaur osasunaren inguruan hitz egitera dator, Idoia Xarma, beti dator osasunaren inguruan hitz egitera, baina gaur zehazki sexualitatea eta osasunaren arteko lotura hostera dator. Hain zuzen ere, harritu gaituelako, Idoia Xarmak esan digunean, aizue, gaia... Galdera bat. Esan digu gaurko gaia galdera bat. Galdera bat dela. Eta galdera da, zer ari da gertatzen. Bai, gisa esan, nindoien, aurreko astetik eta pentsetan, enauela gurain lehengo egunin, monografiko bat. Ez azkenen azalpen bat bota eta irakasle lanak egin, eta, ez nahen gura hori gure nahen danok hartzia parte zela baitxe ontan. Eta gaur, zabaldu dute gara egunkarixa, eta garako portadan, ez da egite batek iraukiden aukerarik irakurtzeko gaur. Ikusi duzu, bi kondoien argazkia, ez da? Kilikoa. Eta esan dut, aber nundien doi hau, eta notizia, esan, sekulako kezka dabilela pizten, azken baten, sexu bidez transmititzen dien infekzioen gorakada izugarria dabilelako enmuten. Niretako zoritxarrez ez da gauza bat ez ezaguna, bada gauza bat berbaino buena, eta benetako hori, benetako datuak hortxe dauz, eta gauzia da hoien muten danez, mitzatu hartzuna hasijake muten zela baitz. Eta bertan aipatzezan, azkenengo urtien 110 jauela gora kutsatziak, klamidia, gonorrea eta sifilisa moduko infekzio bakterianuak, pandemia aurreko zifrak gainditzu dituztela, eta IESAB bertan dauela bere lekua hartzen. Baina geixen harritxu nagoen, eta ez da bakarrik harritxu baizik eta bebai esan, adoria bieda hori idazteko. Pentsetan dute kasetarixak bere asmo ondanak inengo leukela, baina bertan jarte esan, arrazoiak zan, informazio falta. Baina hori askotan aipatzen da, ez da? Baina eske,
Hori, pentseta jatia, benetan informazio falta. Uste dut, eta ez da gizintzen gazetaria, etxeentagoa dugu gainera, eta... Jesus, aritzin txusta, ez da aritzi laguntza botatzeagatik, baina uste dut informazio falta esaten denen, da, kaso, nabargura falta da, presio informatibo falta zari garela. Gogorarazpen hori konstante ukitzea, ez? Jarte zaben, informazio falta eta aurretik ikasitako lesioen atzera pausoak. Orduan, a ver... Erlaxatu egiten garela. Ze jakin deno dakigu... Hortara noia, noski... ez dala aritzek esan dago zeus ere, badagala kalien esaten dan zerbait, baina pentseta jat dala errexena, ez? Sofatik begira gongo bagitzen moduan, bai, eske ez da informazio horik, eta... Hombre, bai, eta egisa da noski informazio falta hori ez tala reala, doian alotuta kontzientzia ez batekin, edo bai, jenok esan den moduan ez, erlaxatze batekin, edo ez dakit, horregatik behai ez, artikulen aipatzen zan biharrezko esala, egoera honen aurrien, ezinbestiko esala, herritarren kontzientziazionako edozein ekintza, hori da, kontzientziazioa baino badauka, gure gizarte izakerarekin lotura ondia. Amigo. Goiuri gaipatzen zuen, ikusi dula ez da ze balorazio egin duzun harriduratik edo ez, baina bueno, 600 euroko zigorrak zuk edo goretik esan duen. Txakurkaka jasotzen ez dutenei. Eta pentsatzen jartzen zer ez, benetan behar da txakurkaka jasotzea bezalako gauza oinarrezko baterako, behar da, eta benetan behar dira radarrak, gizarte punitibo bagara. Eta zigorrik gabeko, gizarte arauen betetzea, ez da gure gizartearen zantzurik edo ezaugarririk nabarmenena. Ez, luego. Eta hori, ia punitibismotik haratago, baino azkenean norberaren zaintzan ere, estatuaren eskuzten dugu askotan, tabako ozteko kanpainak, gure oera kardiobaskularra zaintzeko kanpainak, gure edo zen goza, ez? Eta hemen ere uste dut hor dagoela, ze jakin, ze arriskoa asumitzen ditugun, harreman sexualetan denoak igula. Baina hori da tabako erretzen danean moduan adak irretzia txarra dela, baina alata beharritzen da. Apurrate hortik doiala esan geike, orduan, pentseta jat idaztia edo zabaltzia, informazio falta dela, ez dela benetan arazoa hiltzia dela benetan, ez, gorotesan. Hau dabil pasetan, burugabe keixakin jokatzen gabitzelako inbaten, ez? Eta badabizelako mesuok galtzen edo behintzat kontzientzia hori hartzen debeitu, nik nire burua babesten dut, albokue babesteko hori guztiz galdu da. Totalmente individuala izango balitz moguan gaixa, eta astuta jentiak bakezu horretan hileikela, ez dakit, baina karo, pentseta jatein baten bebai, pentsetia zigorren bidez jokatu bi hor duela, edo zigorreta sarin bidez ikasi bioela hontan, bebai pentseta jat, dala jaustia beldurrian este hortan, eta horrek ez da inolako mesurik, horrek ez da lortzen, mesua gentian gana eltzia, holan ikusi du, bilurren bitxartez ez da eser lortzen. Ez da lortzen, baina niri segulako beldurre ematen dit, soilik urte bat behar izan dela, 10 igotzeko, eta 10 eromena da? Pasada. Urte bakarrean 10 igotza? Bai, baina esaten dutzut, mesua ez da gizelan esan, ez dakit ze puntutara arte da egokisa en plan, kontuzibiliz eske bestela behitu hau, ez da kontuzibili da en plan, kontzientzia hartu, beste pertsona batzukin sexualki harremantzen garenien kasu honetan, ez, azken baten hori sexu bidez transmititutako infekzio esperbaitzen gabitzelako, barrera metodo bat jarri behar duela tartien. Azken baten, pentseta jatbe bai, azkenengo urtietan, kanpainak asko jundie bideratuta aurdunaldixak kontrolatzera bakarrik, ez? Nahi estien aurdunaldi horrik, baina, hori uste eta hemen komenta bizan duena. Zorionez edo hori txarrez eta ala nahi bada aurdunaldixa izango litzake konpondu aldan gauza bat. Baina igual gifa barkatu eta ondorioz iesagaratzia, ez dakit. Baina, klaro, horregatik zain dut, ez? Ni gehixen bat pentseta jat dana doiala hori, eskuntzan benetan ez daukoelako kontzeptu honek txertatuta modu natural baten, ez? Guk dakigu, batuketak itxen, ez dakit, satitze, komadun zifrake satitzen, baina gero benetan gure burua zaintzen, autozaintzak, horrek ekartzen dauen erantzunkizuna, bai afektibua, bai danakiko,
apurratan alfabetua garela esango nauke, nik ustote azamarrak harrapau barik. Bai. Osa, ez dakit, ez, eta azken baten, justo esango naben, sexualidadian arluen, edo konkretuki sexu harremanetan bebai, ez, askotan presiñoak eta dauzelako tartien, ez, ez dakit, aukera moduan ikustia kondoia erabiltzean ikustu dela gakuetako bat. Segatik ikusten dugu erabiltzea edo ez aukera bat moduan euki barik zuzenian gure praktiketan naturalki txertatuta. Azken baten aurreiritzi asko dauz bebai, ez, plazerra gutxituko dan siniste hori, eta bueno, edo izenleik gixatu gezurra, baina eske gauzia da, gakuan ikustot hori dala, ilitzakela ikusi bieko aukera moduan. Eta orduan, kondoi bat tartien ez dauenian, baten bat presiono biharrezetia esatera. Orduan ingo gero ez. Eta, klaro, orduan, normalian, eta bentsate bikote heterosexualetan emuten danian, gu emakumia garen enean, eta bebai egon garen ez itxe, azken baten gizonezkoan desirak gurien gainetik jartzera, baskotan erabaki hori jauziko da gugan. Orduan, egongo gare leku, postura baten, nun, ez da ahul, baina, posizioa apurrat zaurgarri xoben egongo garen, apurrat baldintzatu hau edo, eta espadaukondik benetan baliabiderik, ez nire buruakiko autoestimoa lotutakoak, ez hitzez asaltzeko benetan zerrez doten nahi, eta segatik ez doten nahi, azken baten, horregatik emoten diolako zifra igoerak, ez? Baina egisa da, berez, zeo zer estoiala ondo, benetan estoia ondo, prebentzioa sexu harremanetan beruzko baldin badoia, hitz falta bat daukogulako, ez dakigulako benetan adierazten, edo ez dakigulako, ez jakulako erakutzi, hori aurre itxon olako egoerei edo zoritxarraz, eta azken baten horren atzien dau eskuntza. Gurot esan, eskuntza da danan oinarrixa, baina karo, askotan eskuntza beti lotzen du eskolakin. Eta pentseta jatau dala gauza bat, motza, egin baten, ez? Bada gai bat, nik ustot gizarteko arlo danak implikauta gaun biharko litzakenak. Bai hasi etxetik, familixetatik, eskolatik, eskuntza formala, eskuntza ez formala, gobernue jarribiko leukiela, bidiak, ez dakit esan. Eskatzen da asko, ez dakit. Eta orduan zepazetan da, zelan letxien ez duen jasoten ezagupenik sexualidadian inguruan, eskolan igual, piurtien beta hiertxo bat, ez da gizer, eta laguni galdeketia igual belotzi esartzen jat, noia, internet. Hori bai motza. Wow. Bueno, motza, aipatu behar dugu, itxusiren edo. Da monstro bat. Sinonimo modura. Claro, interneta da monstro bat. Orduan, aipatzia gainera, ikusotela datutxo batek arrotela apuntauta, munduko osasun erakundian arabera, familixen 12% bakarrik jasoten da sexu eskuntza. Orduan, benetan bada gauzan gabezia bastante handi bat. Orduan hemen sartzen da bebai, askotan goia zela, bentsate internete mailan sartzen bozu bilaketa geixenak, nora bideratuko zaiztue? Pornora. Vale. Eta zorionez oso etxarrez, realidade bat da, eta egisa da, oin bertan azken baten, aro digitalian jaixo dien belaunaldixak diela norberan, bakoitzan sexualidadia deskubreruten da bilela, diela pertsonak besapeien ordenadore bat daukiela jaixo dienak. Eta hori da danerako, bai sexurako, bai harremantzeko, eurak azkenean aro digital hortan jaixo izanak, ekartzen dau momentuko koiuntura olan izatia. Orduan, da etxen da benian azken baten zuk umetatik telefono, smartphone batez, guretako gu gaztiak itzen ez gauken alakorik, eta baina horik erota lehen haue lortzen duzu telefono bat. Goretik igual bai. Guk ez. Goretik gaztegoa da, eta hor belaunaldi arrakala. Gurot esan, irudikatu pornorako lehenengo sarbidia dauela esarritxa, jasota behintzat, 12 urtekin emuten dela, nahiz eta 8,8 10 urte uki aurretik behia ikusi dauen irudi pornografikoren bat. Orduan, baina, klaro, honek, justo da honetan egisa eukiotela elkarrezketa bat, lagun batekin eta aztakizer, eta ez da gizen gebiltzen bebratzen, igual gizonezkoen ekiz jarrea aztakizer, eta hori da ikasten da belako pornotik.
ez? Bai. Eta bere momentuan, oin bertan esan duten moduan, ez, informazio esa hori bebai, pornuan nahi heltzen da momentu bat bai geratze jaten amotza, ez? Osea, honek gure dago esan norberan sexualitatiai, zein elkarbanatutakuai aurre itxerako orduen daukoen gabezi aurre iritzi sinismen danak pornuan errua diela. Ez. Baina noen esango. Eguneko handi baten bai. Claro. Baina noen esango eta pentseta jate bai dela ja iritzi eroso bat. Ez, esatia, bueno, bai, eske pornotik ikasten da gaixuak. Bueno, bai, igual inbiuk, ustakit, igual buelta emon biko zau horrei. Azken baten ez, nire ustez realidade bada, ez dakigula gure buruakin edo ingurukoekin arduraz harremantzien, bai sexualki, bai orokorrien. Bizitzako etapa baten bez, ez dauelakoen baten honei buruko jakintza txertatuta era natural baten. Eta uste hori komentauta dauketela bebai, ez? Osa, gu izaki sexudunak gare, izaki sexuatuak gare. Eta jaixoten garen momentutik, sexualidadia da gure osasunan beste parte bat. Orduan, ezin da aparte utzi, ez da gauza bat derrepente guregan pizten dana 16 urte daukoenean, o pubertadi hasten danean, eta hor da uni ustez errore handixena. Osea, gure bizitzako etapa danetan sexualidadia presente dau, eta bizitzako etapa danetara ezagupen hori moldatu leike, eta egokitzu leike, eta egokitzu bier da. Ose, bestela, pasetan dana hori, baina, karo, lehen komentan ibili garena. Eskaketan dau, implikazio handi bat, eta oin bertan, emuten danez, instituzioak edo ez da usortarako preparatu, oza, behitu Nafarroan eskola proiektu aurrera eruaten saiatu ziren, eta jentia tribunaletara eruan zabien, orduan, jolin. Ez da oso alenta horia, esan geike. Ui, ze tristea gaurko ondorioa. Ez. Pixka bai, Ez da ondorio. Osa, ez dakita ondorioa ez, baizik eta usten dago, nik uste dut lanerako zelai guapo bat, ez? Orduan, emetik bai familixei, bai eskolei, inaljake zela baitxeko deialditxo bat, benetan euren eskola jagokizionez, kurrikulumian, txertatzeko etxien ikasteko, benetan sexu hezkuntza hori zelan egokitzu etapa desberdinetara, zelan heldu benetan helarazi benetan mezu horreik, urrengo baten etorriko dan belaunaldixak, ez jasan biharrezeteko euren osasuna arriskuen jarriko dauen praktikak aurrera zeruateko euren artien zaintzen jakitzeko, empatia eukitzeko eta batez beba hori ez, erantzunkizun hori gure izateko eta ez ikasi biharreko zehosaz. Rola zalantzan jartzen, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Eta, bukatzeko eta hori, eskeraketako behintzat hori, olako zapore eskaixakin ero, ez dakit. Adibidez, eta, komidilla moguan, ez? Brina zaporratola salseatzen eta holan, ez? Eta, eskuntza sexuala, pornoa, ez dakiz zer, datuak. Eta topaudot, ze igaz ustot aipatu nabela hemen, baina enaz Noemi Kasketen laguna, eta Noemi Kasketia ez dut jarraitzen sarietan. Orduan, topaudot, berak beste batekin batera zabaldezabela eskola bat online, bale? Eskola hori berak deskribatzen da behintzat, la primera escuela digital sobre ñiki-ñiki, sexo real, sexo oral y anal. Hori zan deskribapenetako bat. Educación sexual explícita, mejores técnicas sobre sexo con cuerpos y genitales reales. Holan zan, Holanda deskribapena susartezelenean webgune horretan. Eta orduan, hone gauzek, sortzen duzti apur bat, ez dauko sortuta benetan nik behiritzi bat. Nikirekin nizko join da, sortzen izuna pixka. Bai, hori ja atzeraka. Ñoko. Gero bai jarte zaben, te enseñamos a follar eta marentese artean te mejor. Ez dakit, benetan beteta jat, zu baldin bazara pertsona daukotzula 2 milioi segidore, daukotzula sekulako jartzuna gauza benetan garrantzitsu hauetan ero ez dakit, inbertitzeko aukera, benetan pentsetan dugu bihar duen bakarra dala
porque sartu nas eta holan, eta dause kursuak de cómo iniciarse en el sexo oral, eta ez da eta igual, antzadanez agertzen da, hori, irudi esplizitu bat izango litzake, ez daukola berez inolako helbururik ikuslia eszitatzeko, baina, bueno, erakusteko. Ta, nizan dut, ez dakit, bebai dauz desira sexualai buruzko kursuak eta lan, autoestimia, gero gaina dau kurso bat jartzen dola gaztiendako sexu eskuntza, baina webunera sartzeko 18 urte baino gehiago euki behar dozu. Orduan, da olako gauza batzuk personalki ez ditxudanak ulertzen. Idoia Xarma, denbora agortu zaigu, Bai. beraz agortu ere egingo zaitugu, baina laizter jarraituko dugu, gai honi bueltaka eta bestelakoekin. Goreti, datorren ez bierarte, zeleixe? Bierarte. Goiuri bierarte. Idoia, datorren hemen ikazte pareatera ikusiko dugu elkar. Izan ondo, adio. Gubagoa zoraintxe, Ariako lankiden eskutik, azken ordua. Keep calm and bigarren kafea.